Hilda, galdetu zuen Sansa Andreak, garbitzaileari begira naiz eta berak eragiazta zezaken eta inor egiaztatu beharrik gabe ere ikus zezaken. Bai horize, erantzun zuen garbitzaileak eta hori frogatze aldera. Beste bultzada bat eman zion Gregoren ilotzari erratzat. Sansa Andreak keinu egun zuen, errastari eusteko bezala baina ez zuen alakore egin. Tira esan zuen Sansa jauna, eskarra jaunari. Aitaren egin zuen eta 3 emakumeek ere beste hainbeste Grete ilotzari begirit kendun gabe esan zuen. Begira zein argal zegoen, ezer jan gabe zegoen aspaldian. Sartu bezala ateratzen zen janaira. Izan ere, Gregorren gorputza ere bat lehorra eta zapala zegoen. Orduro arte ez zizen jabetu. Orain jada ez, bai zegoen zangoen gainean. Eta ez zien bigarada aparatatzen. Grete zatoz pitza batean guregana, ezazuen Sansa Andrea, irabire goibel batekin, eta Grete berriko gorputzari begiratu ostean. Gurasoan asteti joan zein haien logelara. Garbitzaileak atea itxi eta parez para zabaldo zuen lehioa. Artean goizean goiz izan arren. Airen freskoa epaltasun, pitza bat zekarren eraintzia. Martxoaren bukaera zen.